Pentsamentu bat badara bilkit, nere buruan dantzari. Erreparatuz gizaldietan, aldatu dan langintzari. Aurten 1900 da 42. Berso berriak neronek jarri dizkat etorkizunari. Pezeta baten daukazu saila, eskerrik asko aibabi. Larai, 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 eskerrik asko aibabi. Bartametxetan ispiritu bat inguratu da nigana. Esanaz hemen bada gizon bat geruaz kezkatzen dana. Aiton erua, ni naiz gerua, handikana torzugana. Etorkizuna deritzen naute, eta nik badakit dana. 7 bersotan kontatuko det, arek atiortu didana. Larai, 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 arek atiortu didana. 80. Urteak hartzen dira kanbilo urtetzat. Modernidade baten zantzuak baitatoz bersuarentzat. Berso kantuan hasiko dira lehenbiziko Gonzalezak. Apaiz ateo batek bitxapel jantziko ditu beretzat. Kandoren ruso baten semiak, ta gero bizkaiko beltzak. Larai, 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 ta gero bizkaiko beltzak. Etorkizunak luze jardun dit bersoaren aldaketez. Barakaldoko saio batera joango dan milaka jendez. Txapelan bila saiatuko idan patila dun eta neskez. Neskai txapelik emango aldile esan zaidazu mesedez. Bersolaritza aldatuko da pixka bat bai hainbeste ez. Larai, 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 pixka bat bai hainbeste ez. Txapeldunak zein gehiago diran galdetu diot propilio, ta erantzun dit galdera horrek ola ez dula balio. Txapelduna zein da zenbat aldiz omen dala egokio. Zarauztar batek behin jantziko du ta ez du erantziko gehiago. Frankori azken arnasak baino gehiago iraungo dio. Larai, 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 gehiago iraungo dio. Galdetu nion dena joango alda txapelketaren neurrian. Erantzun zidan ez beste batzuk badabiltza indarrian. Taberna zulo baten bersotan jo eta su egurrian. Beste zeo zer entzun nahi duen jende mordo bat aurrian. Detaileren bat kendu ezkero lengo ohitura zarrian. Larai, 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 larai.
arnasa bersoa utzi dezute bide honian. Zuk ez dituzu ezagutuko, baina etorkizunian. Zu eta zure lagun guztiak zauzkate oroimenian. Konparazio bestiak beste 2006 garrenian. Zure bersoak entzungo dita bersolari egunian. Larai, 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 bersolari.